Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak gaurko kontzertura, Marruma Kulturalak ekimeneko beste zuzeneko batera, beste akustiko batera, dagoeneko 5 urte ekimen kulturala hau antolatzen, eta uste gaurkoa dela 40. Zuzeneko kontzertua edo 40. Akustikoa. Beraz, ez da gutxi. Gaur, 40. hori ospatzeko, gonbidatu berezi bat, Arrasateko musikari gazte bat, Ekine Casado, 19 urte laizter 19 urteko musikari gaztea, joan den urtean bere lehen bakarkako lana aurkeztu zuen, bere lehen maketan, nahiz eta musika munduan, ez zuzenekoetan, ez bakarlari gisa, baina musika munduan, trebea izan, txikitatik ari delako musikarekin. Baina gaur gonbidatu badugu da, hori diska hori kaleratu duelako, maketa hori kaleratu duelako, besterik ez, deitzen da, diska 5 kantuz osaturiko diska bat da, gaur usteot 5 kantu horiek entzuteko aukera izango dugula, 5 kantu horiek gehi sorpresaren bat edo beste, eta, luze gabe, esango nuke, estreinekoa edo lehenengoa argitaratzeko lehen diska hori une zail xamarrean argitaratu edo kaleratu zuela, edo egokitu zitzaiola, une arraro xamarra, diot, COVID, maskarak, zuzenekoak, zailtasun hori guztiak, ez ziren akaso garai honenak, diska bat kaleratu eta diska hori aurkezteko, eta hala ere, kasu honetan ausartu eta hala egin zuen duela urtebete. Beraz, gaur zuekin, Arrasatetik Ekine. Dena hila bainkor, tani horren balar, lehor egon da ere, zutik egustea, uste izaten da. Elurrezko bide baten oinatzak utzi gabe aurrera egitea, atzera begiratu gabe, atzera begiratu gabe. Elur malutak bilatzen ditugu azalean, inguruan dena zuri dagoenean, kezur malutak biltzen ditugu barenean, inguruan dena beltz dagoenean. Dena hilasaigarri atzean, dena ainerraz ezagun zertarako, oinak lokaztu egan egitea, ilusio bat soilik bada, hankak beti arrestaka badoaz, eta guztia haiekin bat daramate, atzera begiratu gabe, atzera begiratu gabe, atzera begiratu gabe, atzera begiratu gabe. Elur malutak bilatzen ditugu azalean, inguruan dena zuri dagoenean, gezur malutak biltzen ditugu barenean, inguruan dena beltz
Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Tongietorria. Bai. Zer moduz? Ondo. Ondo? Gustora. Zer moduzkoa izan da, nik aurkezpenan aipatzen nuen, duela urte, noiz kaleratu zenuen diska, duela urte bat. Hori aurreko urteko apirilean. Apirilean. Bai. Hori, urte bat eta hilabete bat. Nolakoak izan dira 13 hilabete hauek? Jo toltza gainean eta diska aurkezten eta... Ondo, gustora. Beti ematen dago, nire burakiko errespetu gehiago, nik nire burakiko ez, kanto jotelako nire abestixak bai ez, orduan, bai didala presio bat gehiago bezala, baina bestela oso gustora. Eta bizitakoa espero zenuen edo ez? Gisa esan ez. Nik ez nagoen espero lako arreri aukitzia diskuak. Zagit. Zagit, jaso zagon, oso positiboki baloratzen du nik. Nik izan zen gehiago nire bulkada bat ezela ez, esan izan zuze pentsautakoa. Orduan, ez dagoen espero besta erantzunan dirik. Baina bai aukin nagoen erantzuna ez. Eta oso pozik gainera erantzunakin. Erantzun hona eta lana ere bai ez, entrevistaren baten edo besten entzuten izun, disko bat kaleratzek ere, baduela lana ez bakarrik zuzenekoak esan ere, gozamenaz gain. Bai, lan bastante bai. Hilabetetakoa eta egunerokotasun eroen biharrekoa gainera. Eta gaurkoaren moduko kontzertuak, elkarrezketak, edabidetan, pentsatzen dut, mila saltsa ez? Bai, hori da. Apur badana, gero, claro. Disko bakarriko ez dutin, beste musikare batzekin behin dut, haiekin ben saioa kuadragoen bizan, segun-segunetan ez, bakitzatuko bere horarixoa, orduan zuk bez bere horarixoa moldatu jozu bestien horarixoen arabera, pertsonakoitzak doko bat akordauen bizare, gero bestia, gero diseinua, gero ez dakizer, pila bat gauza. Bai, lan bastante. Eta izan duzu aukera, lan hau jendaurrean aurkezeko pozizioa ezen zurretan. Bai, oso pozik, bai. Lehen kontzertuak nola horretzea dituzun? Nik bi ditut, baina uste ez zirela kontzertu horiek diska hau esapean duzunetik besterako kontzertu batzuk eman dituzula, baina nik entrevistatan ezakit goienan edo arrasteko telebistan entzun izun bata eskaini zenuela taberna batean lehen kontzertua, zekit hori horretzezun, eta gero bigarrena eta kaso pixkat berdigo gehiago eman zizuna arrasateko gaztetxean. Bai. Horea, lehenengo tabernan izan zen Arrasateko Gaizale tabernan. Hor, akordanaz hor lan txiki. Lan, zakit oso gustora, lanak ziren lagunak, danak ezagunak, orduan gustora. Eta gero aurrengo hastian izan zen Arrasateko Gaztetxean akordanaz. Eta horrek ja bai eman zuztala proba gehiago, ez? Ja zan estenarixo bat, kristeneko salia, bazkari baten ostian danak isilik, danak ez dakiz, orduan bai, argixak itzali da bakarrinik fokuak, eta horrenik aurretik ez da kontrauta, ez? Orduan bai izan zala apurtxo bat impactantia bezala, baina bezala, bai, gustora. Baduzu lehentasunen bat, holtza motaren bat, taberna, gaztetxea, gaur bezalako... Tokiakiko ez, batez be jentiakiko. Ze aukeitxo kontzertua jentia gondala edan da, mozkor, fumauta edo zer gauzetan, eta ja ez dutula izten, ez dutula zu disfrutetan be kontzertua eta ez. Ordean gustatzegat kontzertuak egotia jentia kontzertuan ez beste mundu baten, eta molestetan. Porque azken hori txeta molesta. Konta iguzu, lehen kantua, usteet, maketari hasiera ematen dion kantua dela, atzera begiratu gabe, deitzen da, eta gainera akapela hasten da, ez? Zure ahotsarekin bakarrik. Bai, letra hau da Aritzola etana, eta hori, apur bat komentu zuztan zeren, berak zuztan letria, eta apur bat komentu zuztan aber zeren inguran hau letria, eta zan honetan nik apur bat. Eta hau bidali zuztan, eta flipoen hau, eta zan hau da gurotena ez. Eta oso ondo, eta gero akapela hori komentu zuna justu ez. Izan zan batez, nik ez nakon pentsautu lan hastia besta. Izan zan, ez du isoan hori, baukotzu prestotana, baina beti egon bida bebai improvisazioarako tartia. Eta hori izan zan adibez bat. Bai. Eta zergatik erabakitzen hona, kantu honekin hastea? Akapela zalako justu. Bai, izan hau, venga ba.
bai. Desberdin esten zelako. Bai. Bigarren kantua aurkeztuko eguzu? Bai, deitzen da Sormen koma konstantea, abesti hau. Eta izan zen apur bat, kuarentenan egin guzenean sortutakoa. Bueno, letria badan eria, baina bebai baduko ideiak eta letrazati batzuk bebai Goiat Salvadorrenak. Osea, badan eria, baina hori, ni bakarrekin da ez. Eta hitz egiten dago apur bat, zelan estreso nintzen ni kuarentenen, izan zen, izan zen, de repente pila bat musikarik azten da ateratzen abestixak, eta horrengo gunean beste bi, horrengoan beste hiru, da koma ber bainatu. Izan zen apur bat, ninguen apur bat, zen hau la sinestu bestaz ez dagoen horrez. En plan, nik esken hau, zero ideaz, da, en plan hau etxian, ezen azurten, ez otin ez ebe, eta zeren ungunean behar ni berba, ez doko dintera zinori bakarrik, familixakoekin eta mobiakin lagunekin berbaitzeko. Eta ez da, ordan izan zen, Sormen koma, en plan, gurut kanta hau, baina ez dakiz zer. Zer esanik ez, eta gero berbetan bebai justo goiatzekin ez. Eta konbentazuztan bere iguala pasau jakola. Eta orduan zen, guazen itxen kantu bat horren inguruan, ez? Siak ez dokon zeren inguruan nien, berba, horren inguruan ningo. Eta apur bat hori. Besterik ez maketako, bigarren kantua beraz, ordena segitzen dugu, oraingoz, Sormen koma konstantea. Bai. Askatu nintzen, lasaitu nintzen. Inork ez zidan kontatu, nik ere ez zer gertatzen da, arazoan inaizela ikustean, nola iesekin bertatik, zer egin eginiko, aukera bakoitzeko. Inork ez zidan esan, toruaren aurretik zer zegoen, zere konstantea da, egote konstantea da, orduan konstantzia horekala, Sormen koma konstantea da, dolu konstantea da. Konturatu naiz zoriontasunak, epe mugak dituela, gizartearen baina zenbat denbora behar da, zoriontasunaren gainbera hori sumatzeko. Erusiar mendien pare, mapa galduta zar baten pare, baina zergatik alderatzen aizain beste, barne guda barnean, nire arazoan inaizela konturatzean. Gorroto dut begi guztiak nigan pausatzea, begirada antzuak nigan jaustea, baina maite dut kantuz biluztea, nire duda guztiak abestea. Horri zuri bat
baten aurrean nola kokatu, nola dierazi nire katarsia, baina badakit noizbait biluztea lortuko dut, ta egun hori ospatuko dugu. Bigarren hau zureak dira hitzak. Hori, Zureak dira hitzak diskan, kantu batzuen hitzak zuk dira, beste batzuk ordea, maileguan hartu dituzu nola gaita esatarren, lehendabizikoa zen, Aritz Olaetaren hitzak ziren, lehendabizikoan, atzera behiratu gabe, eta orain bai zureak ziren. Aipatu duzu, leheno, itxialdian zehar, ezin sinetxi zenbiltzara, musikariak zenbiltzanean horre etengabe kantuak sortzen eta sortzen. Baina, zu justo itxialdia eta gero argitaratu duzu zure lehen lana, maketa. Nola erabaki zen, nola sortu zen kantu horiek ateratzeko eta argitara emateko erabakia? Izan zen impulso, en plan, justo grabau nagoen tokixen, xoten grabau nagoen arrezateko estuixo baten ez. Eta bertan, bertakoak Iñakek esatu zaztan beti, daukotzunean zuze esan, eta grabauko. Eta esan hau, badakuz zuze, zergatik ez. Zan gehiago lan impulso moduko bat, plan benga ba. Ez dakit, ezan izan zuze pentsotako ezan, benga ba. Burarik bueltak egin gabe. Hori da, bai. Aurrera takitxo. Xot estudioan, arrasaten, geratu zenun, nola izan zen prozeso, porque zure kasuan lehendabiziko aldia zen grabazio estudio batean sartzen zinela? Ez, baina bai nire zoze grabetan. Aurretik bai ninguan egon da beste batzutan, baina hau izan zen ja, niria bezala grabetan, beste batzukin, bi egunetan grabau ginen dana, baina oso prozesu, bi egun horrek, bai, nik asko bezprota hona ban. Zen, ez dakit, konfiantzan etxian bezala, orduan, ez dakit, ez zen oso, ezan izan bape fortzaua bezta, orduan, oso gustora. Sote estudioko teknikaria ezagutzen zenuelako, beste, eta... Hori da, aurretik ezagutzen hon be, eta hori, berak bai izatez zuztalako hori, daukotu nuen zuze esan ez, hori bai eren zuztalako grabetan ez, orduan. Alare, ezinen zu bakarrik joan, lagun kuadrian, desenteko lagun kuadrian eraman zenun, area, guztia botako ditut, eta aurkeztizki guzu. Juntzinean, Maialen Oleagarekin. Ola Turkia ere, antzen. Uxi Alkorta. Eta Goiatz Salvador. Hori guztiak zuen zurekin batera estudioan. Hori da. Azteko Maialen Oleagatik. Bera da Perlatako abeslaria. Eta bertan beha jotzen dau. Eta beste harik, musikakin taulan harreman aukitzen jarritu ginen. Hori, aseranik Perlatakin abeste baten kanta nagoen, eta hortik jase ginen harreman aukitzen eta hortik aurrera harreman aukitzen hase ginen, eta galetu nutzen ia preste egongo zen, eta hori. Gero urrengua, Olatzurkia, hori, Olatzekin hasi nintzen harreman aukitzen, arrasaten da zen ensaio lokaletan, nire bertan hau, eta hasieran berakin konpartitzen hauen lokala. Eta, hasieran hasi nintzen harreman aukitzen, hortik. Justo ginen, lokaleko emakume bakarrak ordan bazan, konplizitate, ez dakit harreman bate baiz. Orduan, ez dakit hortik apur bat, gero komenta honutzen, eta beti egon da prestanetarako, eta oso gustora, beraken behar. Gero, Uxu Alkorta, ezagutu notzen udaleko batzutan, eta superrondo eroen gitzen. Eta justo oin arrasaten da bilikasten, eta nik arrasatekoa naz. Eta hortik harreman aukitzen jarraitzu dugu, eta hori, komenta honotzen ia animauko zen. Bera justo gitarra jotzen daube eta hori. Eta gero Goiatz da nire kanpineko lagun bat, Fatena zen kanpin bateko laguna, eta kristona harremana sortu ginula musikan arira bai. Eta hori,
beste barik, bai ikusten dut izan dela, egondanetik, hasi-hasieratik egondan pertsonetako atorduan, bai gure nola sartu bai disko honetan. Bueno, belaunaldi desberdinetako musikaria daude, ez da? Bai. Zera gazteena, hori artean? Bai, apur badanetatik izan da batez be, arrasaten, goiatzi izan ezik, eta usue, apurtxo bat bai, baina bestia die, hori, arrasaten aukitako harremanetatik, eta batez be, lokal ingurutatik eta, lokala bazegongo die, ez dela 10 ensaio lokal, ensaio lokal bakoitzean 3 talde do, eta totalian gaz, 5 emakume. Eta generalian egon geik lokaletan 60. Orduan, bai dala konplizitate harreman hasieratik, apurtxo bat ondo iruet, gure artean bestetik eta hori. Ez da edadia, baina badakigu, danok badakigu zer dagoen arrasaten gainera, orduan, hortik sortu zin harremanek. Edade desberdinetako emakumeek parte hartu dute diskan, baina guztiak, esan dudan bezala, guztiak emakumeak, ez kasualidadez. Nik uste, kasualidadia ez, baina izan fanitzela justo bilatzen emakumeak, baizik eta haiek. Ni fanitzen bilatzen testu inguru seguru bat, eta haiek bai ziela niretzat testu inguru seguru, orduan haien gana fanitzen zuzenean. Eta zemuz, funtzionatu zuen? Grabazioak, bi egun horietan, ondo moldatu zineten? Bai, oso gustora. Eta ez jakin ontzat, musikaz ez dakigun ontzat, hau guztia nola egiten da? Zu badituzu 5 kantu, 5 kantu horietan, musikari hauek baien kolaborazioa egitute, batak instrumentu batekin, bestekin, kajoia, bajua eta bar, hori da improvisatzen, hori aurretik pentsatzete prestatzen dela, ez? Bestela soinu teknikaria... Hori aurretik. Hor nola funtzionatzeu, alegia? Bai, hori aurretik, saietan, pertsona bakoitzak lehenengo banaka, kuadretako gitarra eta bajua edo kajoia edo beste gitarra bat edo piano, probat danetatik kuadretako, eta hori, jabeteak ensaietan, gero ja baten gare batzen, eta, niria, bukindun prozesu hori zen da ez. Eta gero ja, estuditxuan izan zen, grabetia basiak, zidela gitarrak eta hotxa. Hotxa en plan gainetik zaukogun ez bat. Eta gero ja, hortik aurrera fatia gaitzen gauzak eta. Eta gaur egun diska esku hartan hartzen duzunean, zein da zure sentsazioa? Lehengotan ez nago nahi ikusi behin. Ez nago nahi, oso ondo salduko baina nik ez otentzungo. Ez otentzun ikustot nik diskua, nire diskua, entzun hau ateratzerakoan heldu jatenean diskoak fizikoki etxera, entzun hau behin, abertzelan soletaz dagoen, eta hortik aurrera ja ez otentzun. Eta niri jau gustatzen entzutian ere diskua. Baitoko jatela sartzia lagun batin kotxera eta diskua jarritzen, kendu diskua. Nire aurrian ez, kurozine bakarrik entzu, baina nire aurrian ez. Neo superarro diskua eta baina nire aurrian ez. Diskoarekin ez dugu jarraituko, hain zuzen, orain bertsio bat edo, arrasater baten hitzetan oinarritutako edo Iraitza Agirre, arrasaterraren olerki bateko hitzak edo testu bateko hitzak behintzat. Berak da musikia, baina poemia da Fereka liburutik hartutakoa, Libar Goitia eta Maria Osasekin dako liburu batena, beste arrasateko lagun batzuna bai. Justo libe bai diseinua izuztan barrukuan eta orduan hori, dana lagun artean izan da bai hori eta beste barik Iraizek bidal izuztan abesti haukantetako batera zokogun proiektutxo baten eta hortik horrela ez dakit guztu jaten pila bat eta nik joatzen jarraitzen du kontzertutan hori da. Emeki. Hori da. egiten ditu gauza
pasatu izan zaigun gixara. Poliki lehun astiro goxo eme batek behar duen modura. Gaur beraz emekin maiteko zaitu, emeki baina nire modura, nire metasunaz, emeki pasio zindarez, aireari arnasteko betarik eman gabe. Gaur beraz emekin maiteko zaitu, emeki baina nire modura, nire metasunaz, emeki pasio zindarez, aireari arnasteko betarik eman gabe, maiteko zaitut gaur. Ekineren Arrasateko bakarlariaren lehen diska, maketa ezagutzen ari gara gaurkoan, Marruma Kulturalak saio honetan besterik ez, maketaren izena. Emeki hirugarren kantua hori ez dago, Ekin ez dago maketan, aipatu dugu. Lehen galdetu izut, pixkat zure musika ibilbideaz, baina denboran atzerago joan nahiko nuke, zein izan zen zure ustez, zu memorian, zein izateke zure memorian musikarekin duzun lehen kontaktua? Lehenan ikustot, bidaiatzen tolan fate ginen furgonetan eta txikita, jartzen zuztien musikia orokorrian. Tero janik eskatu nagoen musikiaz. Furgonetan musika? Bai. Horize, gurasoekin? Bai, gurasoekin, batez punk musikia. Eta gero janik eskatzen nagoen perritxe eta porrotxe. Bai, ez izan. Bai, hori izan zen. Nire lehengo harremana hori izan zen, ikustot. Bai. Eta gero horrez gain, instrumentoekin ere harremana izan duzu, 7 urte dituzularik, orduz gerozik ari zarelako musika ikasten, ez? Panderoa, trikitixa edo trikitixa. Bai, hori, lehenengo panderoakin hasi nintzen, eta hortik pare bat urtera ja trikitixakin bai, eta hori, gaur egunera arte. Eta ero ja, ez dakit, ja 15 urte naukenian, ja gitarrakin hasi nintzen, eta listo, horrela. Gitarra zure kabuz, edo musika eskola baita ere? Bai, hori klase batzutara zen nintzen faten, eta hortik. Pero bai nire kabuz ikasetakoa bai. Eta horren galdera zail xamar bat. Vale. Trikitia eta gitarra eta trikitia zein aukeratuko zenuke? Gaur egun gitarra. Bai daukotela... Osa, niri musika mundura eruen duztan bai izan da trikitixa. Osa, hortik hasi nintzen nintzen ere bilabe bai, baina gaur egun nik behar dutenerako, osa, ineike, baina hobeto konpontzen az gitarraken. Ola nabesteko, ez dakit. Gaur egun gitarraken. Gaur egun gitarra. Bai. Eta lehen aipatzen zen egun, zuregan lehen musika eragina, esan dezakegu, gero gaituko zute, zure referentziak, herria, porque Arrasate ere ez da nola nahiko, Arrasatek badu Euskal Herriko musika panoraman izen propio bat, ez nola esatarren, edo bere lekua. Gurason partetikan uste ez du jaso zenuela pixat? Bai. A ber,
nienaz akordetan ze talde jartzen zuztie, baina bai akordetanaz jartzen zuztela olako musikia, ez. Osea, musika hori nik badauko buruan. Olako musika ze musika? Punk musikia, bai. Punk musika. Bai. Baina hori. Osea, gero bai kalianta ikusten zan bai, ez zintzan girua. Orduan, hortik bedaten duzu eta. Gero xago betuko dizut, zuretzat gaur egun erreferentzialak diren musikari edo taldei buruz, baina lehenago beste kantu bat, orain bai, bueltan gatuz berriro ere, maketara, eta maketako 3. kantua joko diguzu, Galtzen. Bai. Batean agertzen zara gauaren arrotasunean, eskuak poltsikoetan sartu zagertzen zara itzaretan, barna etorri nire ondora, gure izarei erraira aztera. Lubakietan egotea sorgintzen nau, nola begiratzen didazun bihuzik nagoenean. Ez ere azale izkutatzen ez didanean, dalazan du goxotasuna. Ta galtzen naiz, zure begien lasai tasunean. Ta galtzen naiz, zure barrearen goxotasunean. Ta galtzen sentitzen dudan askatasunean, zer iruditzen zaizu, zalantza bakoitza musuz kentzen badidazu. Usaina gustoko duzula diozu, hala ere elkarri esaten dizkigun hitz guztiak hiltzen dira. Joan zara etxe pareko kafetegira, kafe hutsak duzu, nik aldiz esne apur batekin. Ta galtzen naiz, zure begien lasai tasunean. Ta galtzen naiz, zure barrearen goxotasunean. Ta galtzen
Horrekin segituz aipatu ditugu, bueno, kantuetan parte hartu duten hori guztiak, ez? Maialen, Olatz, Uxue, Goiatz, Zuzeu. Baina uste dut, maketan bertan jende gehiago ere parte hartu duela, badirelako adidez bi testu, bat arrasatearra eta orain txortan aipatu dugu, Iraiz, eta gero Furiak ere idatzi du, ezta? Bai, hori da. Zer dela eta bi persona horiek? Bai, batez, lehenengo Iraitzetik hasiko naz, Iraitz izan da, hainbat taldeko abeslari izan zen, eta gitarra jole. Eta bai izan dela uste dut erreferente, ez? Batez be arrasate baten, ez? Momentu baten munduanak punka itxeza duela, haiek hartu zeben, emakumeek tentzabien beste ez. Orduan, bai izan dela modu bat, niretzat behintzat izan dela, atiak zabaltzen hasi ziren plazak, beste batzen zatu bai zabaltzen, eta hori bai izan dela uste dut, ez dakit, izan da nontzat, niretzat behintzat, ez, zela bai itxesateko, esker, niretzat erreferente izan da horri eskerrak emoteko, berak niri datzearen, ni gure nagoen bere izena egotia eskuan, eta holan gure nagoen, holan bere izena bintzat hor batia. Eta gero La Furia da, berakin hasi bintzen harreman aukitzen, justo oin arrasaten bizi data, eta etorrezan nire kontzertu batera ikusten, eta beti lehenengo momentutik laguntza eskin izan duzta ez. Eta beti konfiatu izan dau pila bat nik ben ere buruangan konfiatu ez dagoenean. Eta horregatik bai, hurrenagoen bera horregotia. Orain ere patu dituzu pixkat zugan eragina izan duten personak, gero horrek guztiak bere isla duelako zure musikan, aipatu ditugu furgoneta bidai horiek, zure gurasoak, punk kaseteak edo CD-ak, aipatu ditugu ere, aipatu dugu ere musika eskola, trikitixa, gitarra, Iraitz, aipatu duzu, hainbat taldea, arrasaten pixkat kako txartean zerbait desberdina edo haize freskoa, zure begiragatik, eta horrekin ere lotuta galdetu nahi nizun, zertan eragin du arrasatek ekinerengan, edo arrasateko musika mobideak ekinerengan? Nik uste dut batez be jarreran, beti aurrera ez, eta esan gurozuna, eta hori batez hori. Eta bebai hori ez, punkak zokon esalditako bat ez, inzuk zure kabuz eta lortu zure bidea, eta disko bebai ustutu lan izan dela apur bat. Ez dakit, nire kabuz, nire ingurukoen laguntzakin, haiek bebai, esku hartzen, eta purtxe bat hortik izan da. Osa, oso pozik alde horretatik bebai. Eta kinek zertan eragin nahiko luke arrasateko mobida musikalean? Purtxo fateko kontzientziatzen plazanak ez dienak gizonenak. Ze naskauta gazia ikusten nahi beste gizon. Itxen iguala, eta esaten berdina, eta danak berdina diela, azken finean, ez? Ez dakit. Nira superpozik da holako kristoneko mugimendu musikala. Baina aldi berian da oso musika mugimendu hegemonikoa. Bere horretan, orduan bai dala purtxo bat berriro. Osea, sortzen dut alde igual berrixak, baina David ez berriro punkoia berriro itxen. Eta irizogatzen oso perrondo zen, nire musika hori ustatzen jat. Baina mezuak askotan berdinak esaten jarretzen da, orduan, ja bai horrek ustotela apur bat, guazen berriro kokatzen eta hasten beste puntu batetik ez. Hain zuzen, joko duzun urrengo kanta, okerrez baldin manaiz, bersioa da, arrasateko talde baten bersio bat. Hori da. Konta iguzu, orkestu. Perlata taliana da bersioa. Perlata izan zen ere eta, klar, niri arrasateko punki batzuk. Eta esaten da bidez ez ezberdin, ez? Izan zen, klaro, entzutetik beti iguala, ez? Alkohola barran eta ez nazurteko barratik, beti mozko, horreztak izan zen. De repente entzutia, ni be identifikauta sentitzen nintzen letrak, niri gustatzen jaten musikakin orduan. Izatzen apurba, como, wow, nik hau gurut.
Ez da, bueno, batez be aukeratu eta besti hau, kontatzen dagoelako moio, hori, hernanitar bat, bere buruaz besten zagoelaz, abestiak hobeto azalduko da honi baino, horretik jokot eta entzun eta bereztan besterik gertatzen. Eta denon ardura dela bai espazio seguruak sortzia. Berautuak jendarte honetan ez omen zuen lekua traba gainditu zeten gabe. Ezin aukeratu norzena eragi peskaura gabe. Justu beharra, barne mina ezina maitasuna, azken hitzekin idatzia, inezkorra izango zen gutuna. Nahiago lukeagian emakume gizon, artean ez erabaki. Ezkutuan zeraman izaera bestek, nabari ez ezaten izagordetzea. Zinezkoa zen gorputz disidenteak borrokan, eta denontzako leku bat eraiki dezagun gauta egun. Gorputz disidenteak borrokan, eta denontzako leku bat gauta egun. Salkazina sailkatzen, erretzen ditugu indarrak, pertsonon aurretiz jarrizki zarte zurrun honen arauak, buruaz beste egitearen arrazoia, guazen denok erraietara, nekro eredua mantentzen dugunok baikara. Beste behin ere, prezio garestiegia, ikasi behar. Plazaratu dezagun gure historia ez dadin errepikatu, da ez dadila antzuran geratu. Gorputz disidenteak borrokan, eta denontzako leku bat eraiki dezagun gauta egun. Gorputz disidenteak borrokan, eta denontzako leku bat gauta egun. Moio kantua, Perlata taldearen bertsioa aipatu diguzu, bueno, Perlata badela nolabait zuretzako Arrasate mailan behintzat referentzia bat, Bai. hainbat taldea, Iraitzagirre, aipatu duzu ere. Arrasatetik haratago, erreferentzia musikalak eskatuko banizkizu, zeintzuk aipatuko zenituzke? A ber, justo Arrasateko adia baina. Balasai, hala baldin bada, Arrasaten dakite, Gose talea bai izan dela referente niretzat ez. Bazalako adibestrik irisak inbentzatez, tradizionala izan beste modu batera jote zanaz. Torenek eskertu nahin pila bat, nengoen fandango harinaren eta horretazia probat. Naskatuta. Eta, bueno, bai izan zala beste modu bat ikusteko trikitisa. Gero bai, anari bai izan dela ez, bat ez oia letrengatik. Bai. Eta gero oinabienak ezagutzen hola bastante. Hasi nintzen liburu bat irakurtzen, La venganza de las punks, ez? Eta horre kontatzen da apur bat, Riot Girls eta zelan hasi izan hor mugimendua antxine Inglaterran batez, ez? Eta wow, ikustitxo bihizu, eta esan dut, ostras, zelako jarreria, ez? Hori aurrera eruteko, eta zelako letrak bai. Eta horrek badabitz izaten bastante referente, musikaldetik bai ustot kristona bilela. Eta ikustitxuzu, ez? De klasiken batera hasi ziela, eta zelako, ikustutu,
Eta horrek beste argi eta garbi ez. Eta hori, batez be, holan momentu honetan horrek, bai. Bueno, pixkanaka ari gara kontzertuaren amaierara iristen, no indikan badira, beste bi kantu. Baina kantu horiek entzun horretikan joko moduko bat proposatu nahiko nizuke, ariketa bat ez dakit zailegia egituko edo ez. Diot beti askotan, ez dakit musikariak ez dut ohituta horrelako kontzertuetara, normalean alako interrogatorioak ez dira normalean zuen gustokoak, inortzen dut, egia esan. Horren, kantuen inguran gehiagik tematu beharrean, zer esan edu kantu honek, besteak, azkematan hori gure esku dago, ez guk horiek interpretatzea. Bueno, beste modu batera, nahiko nuke zuk kantu horiek definitza beste modu batera. Kontua da, nik botako zizun diskoko 5 kantuak, banan, ordena errespetatu gabe. Eta eskatuko dizut kantu bakoitzari jartzea berdin dit. Burura datorkizun gehiagik pentsatu gabe, animali bat, objektu bat, leku bat, usain bat, zapore bat, irain bat, nahi dezuna, burura datorkizuna, zure kantu bakoitzari jarri jozu zerbait. Kompri? Ados. Beraz, atzetik aurrera hasiko gara. Lehen da bizikoa, giltza. Marimotel. Bigarrena, sormen, konstantea. Grisa koloria. Artelara naiz. Prozesu luzia. Hori ez da irudi bat, Irudi bat. Ongi da. Vale. Galtzen. Iluntasuna. Eta lehena, akapela estendan kantua, gaur ere kantu horrekin abiatu duzu, atzera begiratu gabe. Elurra. Bai. Bueno, maluta ere aipatzen zu. Bueno, ongi. Aprobado. Ongi, urrengo kantua zurea da. Horea. Azken bi kantuak zureak dira. Artelana naiz kantua joko zu orain, letra zurea da, konta iguzu. Letra... Orkestu zenuke kantu hau, abesti hau. Bai, letra da Maia Zabalo eta nera artean indako letra, lagun bat eta nera artean indakoa. Eta hori bat ez bezan, zelan askotan zemako ez jakun gure gura onartzia eta maitatzia eta hori aproba atorren inguruan, ez dakit bakoitzak nik uste duan edoko olako gaiak lantzeko, ez? Eta nire modu balantzeko izan zen abesti osortzia. Eta hori, ez du harik ez. Artelana naiz. Azunen. Naizela ispiuak egiten didan isla zidaten nola peraz naizela ispiuko beste niak zuzen begiratzen dit esango nuke ni bera baino hobezagutzen nauela margotuko naiz ditudan pintzelekin zulo beltz guztiak estaliz egalak margotuko dizkiot neure buruari eta ireratuko naiz nire kolore guztiekin ziren agertzen orbaina kristalean
zulo beltzen antzekoa. Ni ondu nahian, baina hartu nuen arnasa, eta pintzel pare bat, da botan ituen ispiura, nire kolore denak, orain margotuko naiz, ditudan pintzelekin, zulo beltz guztiak estaliz. Ekalak margotuko dizkiot neure buruari, eta aireratuko naiz nire kolore guztiekin. Ta orain islaz gain artelana ere banaiz, nigandik niretzako ta aske naiz. Horrela, orain margotuko naiz, ditudan pintzelekin, zulo beltz guztiak estaliz. Ekalak margotuko dizkiot neure buruari, eta aireratuko naiz nire kolore guztiekin. Ekine kantu honek badu berezitasun bat, besteekin alderatuta, bideoklipa ere baduelako. Hori da. Beste bideo bat ere egin du kantu honek, maketa argitaratu, kaleratu eta bizpairu hilabetera sareatu zenutela bideoklipa. Konta iguzu, nolatan, zer dela eta bideoklipa? Bueno, apur bat izan zen bai hori impulsua. Osea, disko hau orokorrean ez da izan bape pentsaua orokorrean. Osea, bai, baina, a ber, bideoklipa izan zen, bai apurtxo bat, gure naholako, justo gai horren inguruan inberbaz. Eta hori, justo bai ingurukoekin nagoen bideoklipa. Nire lagun batek grabetan dagoela hola bastante ondata. Eta komenta honotzen bera, animauko zen. Gero dantzarixa dagoena bideoklipian. Listo, zarkasko. Bai, bideoklipian da bai nire beste edadeko neska bat, Marta. Eta gero bai agertzen da besten Maialen, berak beko laboratan dago besti honetan. Eta hori, apurtxo bat, helburu izan zen gai horren inguruan berbaitxea, ez delako larriko berbaitxea. Eta egia da, 5 kantu zenituela hautatzeko, maketak 5 kantu zituen, eta hautatu zenuela bideoklipa egiteko, eta nolabait ari zinen, zentzorretan kantu honek zuen mezua indartzen. Bai, hori gore nagoen. Hone patu dugu, Maialen Oleagaren kolorazio zenuela, kantuan, eta gero hitzak Maili Zabalo eta zureak. Hori da. Dantzaria esan duzu, Marta Montiano, eta ekoizpena eta postprodukzioa Oian Loiti Iraola. Hori da. Horiek bideokliparen egileak. Bai. Ongi ez da? Bai. Ez dut akatxigot. Ados. Bueno, urrengo hitzorduak, azken kanta falta zaigu, baina azken kantaren aurretikan badaitugu beste saltxa batzuk, orain sorpresa badator, lasai. Sorpresaren aurretik, urrengo hitzorduak zeintzuk dira? Kontzertuak. Bai, urrengoa maiatzako eta 8, Atxabaltan, kuartelian ensaietan dabie, lehen zan kuartela, ensaio lokala bieta. Eta itxen dabi hori, horreko baten ezabion bertako musikarixekin eta
eta kontzertuak eta oin, bai, herri ondoko musikarixekin bai, ikainak bian daukot Gasteizen, Oion Ederren, eta ikainako 30, Lekitxoko herrikuen. Beraz, urrengo kontzertuak, urrengo hitzorduak. Bai. Eta beran hitzordua, zozketaren txanda, hobe esan da, ez dugu esplikatu, barkatu eragozpenak jaun handerreok, baina txustaria zuzaio, ez baitu mako gigitza hartu, baina kontua da hemen, marruma kulturaletan, akustikoetan, beti, azken kantoren aurretik zozketa bat egiten dugula, etorri zareten guztien artean, zozketako irabazleak protagonistaren edo bakarlariaren, musikariaren diska bat, edo diska bana, bi dira irabazleak, diska bana, eramaten dituzue etxera bueltan, baina ez da gratis. Hau da, sari trampa esan ezagun, saria irabazten duenak, trukean, nahi iranak kendu eta galderatxo bat duztu beharko dio musikariari, alegia, kasu honetan, ekineri. Ados, beraz, zozketa egingo dugu, guztiak baduzu maki bat uste dut, sarreran hartu dezuena, makoki, hori da, ezta? Ekinak berak aterako du. Nik hartu bihot hemen. Vale. 15. Leku altxa dezala saridurak. Nork du 15 zenbakia? Eta 13. Eta 13. Badugu bat, gero beste bat inkognito, 15 garrana. 15 bat, zuek izango zeate, zatizian, 11, 13, 15, segidan. Txen. Seguramente 15 Uste eta moztala. Lehendabizi saria emango dizuet, ikusten zuen, hau serioa dela. Bai, izena. Bueno, zure izena? Ideia. Eta zure? Nerea Xabi. Idoia, esan duzu? Bale, Idoia, zura daitza, kalderatxo bat. Pentsatu, normalean hasieran esaten da hau eta jendeak izaten du kontzertuan zehar pentsatzeko denbora, bai. Baina kasu honetan ez dala izan, eta orduan harrapatu zaituzugu pixka bat improvisatzeko zeharekin. Zuk bauzu zerbait buruan? Oso ongi. Venga, bota. Nire galdera da, hemendik aurrera, gokezun intentzioa, beste maketan bat ateatzeko, edo indikan zare honekin bueltaka? Momentu honekin ondo nago. Aurrera begira ikusikot, baina soin aurrera begira oso goiz ikustot ondion beste maketa batetzako. Osea, krestoneko lana eskatzen daue bai, eta jakin bida bai dana noizin, bebai, basimaz, ikuste bai, bakarrik ezin duzula inau, ikustien gurukoak bezala handazen zuko diskua itxekota. Orduan, oin jendana dago atope, bebai, oin datoz jaixeak, osea, ez da momentu honetan, osea, momentuz ez. Aurrera, bai, baina momentuz ontsa ez. Eta pentsatuzu, galdera bat? Bai, bota. Hori, ni zure lekun jarrita eta hola, nik ikuste nire burua oso urduri jarriko nintzen olako kontzertutan, eta ez zaizu oso zaila egiten urduritasun horiek kontrolatzea, eta edo ondo eramaten duzu edo dituta zare. Hasieran eroten itxuen oso gaizki, oso gaizki. Hasieran urduritasunagatik jartzen nintzen gaixo horiek eta kantzela hori harri zen itxun bastante kontzertu. Orduan jakin berri zen hauen, beste modu batera itxen. Zelan ez dakit, da apur bat aldozu moduan. Da, hori, badakitzuen biozula kontzertua. Orduan, ematen mozta segurtasuna letrak erutia, eta itxo letrak, egoten manaz oso gaixorik, ez dut itxen. Baina hori, da, semaz, jakitia, topatiak tatika zuretzat eraginkorrak ez elekenak. Netzat hori, askotan gertatzeka letrak azten jatera gaur ez da izan kasua. Baina hori,
Bai, gerta bezen jat geratzea txuriz ez. Ordan, letrak erutiak urduritasunagatik bakarrik ze letrak badakit. Baina hori, da bakoitza topetzea bere taktikak. Bai. Ba, bukatzeko azken kantu bat, horren aurretik ere nik esan nahiko nuke, ibitzea aparte musikari ona, oso ausarta eta indartxo ere bat zerara, porque horrelako kontzertuak, lehen osan, interrogatorioak, galderak, ez da normalean, gitarra bat eskuartan eta maketa bat kaleratzen dezunean buruan duzuna, horrelako kontzertu bat eskaintza, beraz, nire partetik ere eskerrik asko, zuriz, ekine. Eta esanakoa, azken kantua, horren aurretik, segundu bat, horren aurretik, Marruma Kulturalak podcasta, hau delako zuzeneko kontzertu bat, baina hau gero internetera igotzen dugu, norabait helburu bikoitza hau delako zuzenekoak, sarea edo internet, Marruma Kulturalak esan dugu 40. kontzertua, guztiak daude eskuragai edo eskuragarri edo entzungai interneten, eta Marruma Kulturalak badugula kanala, Magoki, iVoxen, YouTubeen, Telegramen, Facebooken eta Instagramen oro dela kontzertu guztiak entzungai, eta datorren astean edo hau guztia editatzen hilabete bat, horrezarik gabe, egiaren kontzertuaren entzungai egongo dara sarean. Behin hori esan da, bukatzeko azken kantua, Giltza kantu hau diska izten duen kanta da, gaur ere gaurko kontzertu etxiko duen kanta da, zurea da, abestia, baina letra Ekina Izagirrena, ez da? Hori da, letra Ekina Izagirrena. Nahi baduzu, aurkeztu iguzu Giltza kanta, eta horrekin amaituko dugu. Vale, perfecto. Bueno, azkeran lixan, nabila akortan bastante poesia liburuta, eta irakurren hauen ekinena, eta ikusten hauen bestu darik sumazulan, bestu bat irakurren hauen ez, hausen Giltza, eta erotu gaten pasada bat ez. Eta hartu nagoen gitarria, eta zenitzen zoze trasteetan, eta azkenan aurroten zen. Eta hori, bestu darik, bestu dut letria dela brutala. Ez dakit, ez dako, letriak esaten dago dana. Orduan, ez dakit, nik uste dut letriak daukola bera orkestuen propioa. Eta, ez darik. Horixe, luzatu gabe, gaurko Marruma Kulturalak edo gaurko kontzertua amaitzeko, besterik ez, maketa ezagutu dugu, Ekinaren estreinekoa, eta estreineko hori edo maketa hori izten duen Giltza kantarekin agurtuko dugu gaurkoa. Vale. Hartu Giltza, ireki zure barrua, jalgi zure errena, zure alderratua, bidaiatu lubakiaren bestaldera, beste horren beste garenon lurraldera. Hartu Giltza, alda dezagun erretratua, grixabiaka koloretsua, zurra aragitsua, matxoa maritsua, txano gorritxu otxoa, laranjerdia osoa. Hartu Giltza, eragin sarraiari, irauli zure barrua, hautsin posatua, dasta debekatua, ta izan bekatua.
lagun erretratua. Xabiaka koloretsua, ezurrara gitxua, matxoa maritxua, txano gorritxu otxoa, laranjardia osoa. Normala norma bada, hobe izan nomada, arauekiko, ezetiko, antipatiko, gorputza tipiko, anatomiko, anatomiko, atomiko. Despistatua hartu giltza, eragin sarraiari, irauli zure barrua, hautsin posatua, dasta debekatua, eta izan pekatua. Hartu giltza, irauli zure barrua, hautsin posatua, dasta debekatua, da izan bekatua. Kulturala.